Gure ustez, erabaki txarra hartu du herri honentzat, zeren aukera erreala zegoen akordio batetara iristeko eta milaka pertsonen bizitzak hobetzeko. Zoritxarrez, orain gobernuak bizkarreman die pentsiodunei, gaztei, emakumei, eta aukera erreala zegoela esaten dut, eta ez da nahikoa gainera gobernuak egun hauetan esan duen bezala, beraiek ere adibidez pentsiodunekin arduratuta daudela esatea. Ez da nahikoa ardura, begiratu egin behar zaio Euskal Herriko kaleetan daukagun errealitateari eta errealitateari irtenbide bat eman behar zaio. Eta horixe izan da, hain zuzen ere Euskal Herria Bilduk egin nahi izan duena. Eta gobernuak zentzu horretan bizkar eman die pertsona horiei. Ezin eguna areagotu egin zait, hori ere esan behar dizuet, gobernuko eta Eusko Alderdi Jeltzaleko kideen erreakzioa ikusita. 2019 urteko atarian gauden orain honetan, oraindik ere alderdi interesak herritarrek eskatzen digutenaren aurretik jartzeak penatu egiten nau. Beraien aurrekontuak ez ateratzean gobernu bezala izan duten porrota, gezurrekin eta irakurketa maltzurrekin estali nahi izan dutelako, eta penatu egiten hau bai herritar bezala eta penatzen hau baita ere Gasteizko Legebiltzarreko Euskal Herria Bilduren kide bezala. Nien naiz bide horretatik joango. Negoziazio prozesu honek iraunduen bitartean jarrera zintzoa izan du beti Euskal Herria Bilduk. Hasierako unetik esan du mai gainera zer zeraman, eta azkeneraino argi utzi du zein zen bere jarrera. Abiatu zenetik azken segundura arte. Proposamenak zehatzak, argiak eta egingarriak izan dira kasu guztietan, hasieratik, baina gobernuak akordiorako aukera horri atea itxi egin dio. Denbora baino lehen itxi zion eta gaur goizean erabat itxi dio, baita Legebiltzarreko egutegia errespetatu gabe ere. Izan ere Euskal Herria Bildu prest baitzegoen azken unera arte, baita hilaren 21 arte lanean jarraitzeko ere. Hasiera batean gure eskaerak gauzatzeko eskumenik ez dagoela esan ziguten, eta dirurik ere ez zegoela esan ziguten. Baina negoziazioek eta elkarrizketek aurrera eginala gauza bat argi geratu da. Ezinezkoa zela esan zigutena posible zela, egingarria izan zitekeela. Eta erabat egingarria izan zitekeen gobernuaren aldetik borondatea egon izan balitz. Erabat egingarria izan zitekeen egun dauzkagun murrizketak aldatzea, egun dauzkagun murrizketak desegonkortzea eta estrukturalki urratsak ematea. Gero esan digute 2021 arte itxaron behar zutela pentsiodunek 848 euro kobratzeko. Baina gu 2019 urteko aurrekontua ari ginen negoziatzen, eta gainera, bueno, badun nolabait ez dakit, bromatik edo hartu daitekeena ere, ez da, hauteskunde batzuk tarteko eta legealdi berri bat hasiko denerako akordio bat planteatzeak. Zentzu horretan ez dugu Eusko Alderdi Jeltzalearen jarrera ulertzen. Aste hauetan egin dugun lan guztiak ez du nahi genuen emaitzarik izan. Gobernuak erabaki duelako ez dituztela aldatuko bere politika ekonomikoak eta sozialak. Hori da hain zuzen ere gobernu honek egin nahi izan ez duena. Bere politika ekonomiko eta sozialak aldatu herritarren zerbitzura jartzeko. Argi geratu zaigu beraien lehentasuna ez direla herritarren beharrak. Dena dela eta aurreko egunetan ere esan izan dugu, prozesua bera balioan jarri nahi dugu. Eta argi dagoena da, prozesu honetan guztian, eztabaida politikoaren erdian, pertsonen beharrak egon direla. Herri honetan, behar haundienean dauden pertsona horien beharrak eta behar horiek zuzentzeko eman genitzakeen urratsak egon direla beste inoiz ez bezala. Azkenean guk nahi genuena, hori zen besteak beste, nahiz eta guk dudarik etzazu eduki akordio bat nahi genuen. Baina guk nahi genuen akordio horrek eduki bat izatea. Guk esan dugunean 848 euroko gutxieneko pentsioa bermatu behar zitzaiela 2019 urtean legez tokatzen zitzaien herritarrei, hori zen nahi genuen 2008 Eusko Legebiltzarrak onartutako lege batek babesten duena betetzea.
naiz eta 2012 urtean murrizketa batzuk izan eta murrizketa horien arabera. Krisi garai latzenetan pertsona horiek behar gehien duten pertsonak egon diren inolako babesik gabe. Eta baldakizu zenbat diru behar den Euskal Herria Bilduk proposatu duen 848 euroko gutxieneko pentsioa izateko 2019 urtean. Ba behar dira 20 milioi euro. 20 milioi euro behar dira horretarako. 11.800.000 euroko aurrekontutik 20 milioi euro baino ez. Baina Eusko Alderdi Jeltzalearen eta PSren erantzuna ezezkoa izan da. Gehiago esango nuke, Eusko Alderdi Jeltzalearen erantzuna ezezkoa izan da. Alderdi Sozialistaren erantzunik eta hitzik ez baitugu jaso, denbora guzionetan, naiz eta guk prozesu hau abiatu genuenean, gure lehenengo zita Alderdi Sozialistarekin egin genuen. Zein azalpen eman behar dieten orain herritarrei? Errua Euskal Herria Bildurena dela, hori da herritarrei eman behar dieten azalpena. Ba ez da, inondik ere sinesgarria eta ez dituzte herritarrek eranetako gauzak sinistuko dituztenik. Gainera, kontuan izan da, aurrekontuak aurrera ateratzeko ardura beti gobernuarena dela. Gobernuaren porrot politiko bat da aurrekontuak ez aurrera ateratzea. Dena den nik eta guk gure konpromisoan ez dugu etxiko eta lanean jarraituko dugu. Lanean jarraituko dugu Euskal Herritar guztien alde eta kasu honetan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako herritar guztien alde, behar gehienan dutenen alde eta gainerako guztien alde. Akordioa ez da posible izan oraingoan, baina autogobernu ponentzian abiatutako bideari jarraituta, herri akordioak posible izateaz aparte, beharrezkoak ere badirela sinetsita gaude gu guztiok. Eta horretan jarraituko dugu zalantzarik gabe. Hori bai, argi utzi behar dugu, herri akordioak egiterako garaian, serioski hartu behar dira herri akordioiek, eta herri akordioiek ezin dira egin, herritarrak bazter utzita eta herritarrak atzean utzita.